Lurpeko ezkutuan idatziak, Fyodor Dostoievskirena, pixka bat personak bere baitan oso ezkutuan dituen edo izan ditzaken kontraesanak eta tirandurak azaleratzen edo argitara ateratzen dituen liburu labur bat. Dostoievskiren obran, bere obra luzean, giltzarrizkoa dela esaten dute kritiko guztiek, alegia haren obra banatzen dela liburu ontarainokoak eta hemendik aurrekoak. Eta liburu honetan planteatzen dituela geroztik idatzitako liburu guztietan dauden gai guztiak. Zeintzu dira gai horiek? Gai horiek dira personaren baitako kontraesanak. Batez ere, berez ikasiz, entzutez, irakurriz ditugun pentsamoldeen, ideologiaren, eta gure barreneko nahi guztien arteko kontraesanak dira. Danok nahi dugu nolabait gauza guztien gainetik askatasun bat nahi dugu eta behar bada gure buruan ditugu horren kontra jartzen gaituzten ideologiak eta pentsamoldeak. Eta kontrastasun horiek konpontzen ez baldin baditugu, seguru asko ezintasunetara eta antzutasunera eramango gaitu. Alderdi hortatik irakurtzeak liburua konplexua da, baina interesgarria da eta beti hitz egiten digu zuzenean barreneraino.